zirrara, berezi batekin, ez? Durango hitzak beti dauka zera hori eragiten duena, ez? Emozio bat, eta liburua hemen aurkeztea eta hemen goztandean ikustea bada zerbait berezia eta bada emozionantea, ez? Naiz eta duela urte erdi jakasi argiteratu zen. Bai, poza, nik batez ere poza nabarmenduko nuke. Eta gero aukera baita ere, ba, jendearekin egotekoa, beti Durango izaten da ezagunak aurkitzeko aukera ona, eta tartean irakurleren batero bai, eta bueno, ba, feedback horren egarri izaten gero nik uste dut, ez da, horrelako lan bat atera ondoren, eta bueno, irakurleen hitzak eta haien, bueno, haiek liburuan jaso dutenaren berri izatea, ba, hori oso oso interesgarria izaten da. Alardeak ukatutako plazara liburua salgai dago egun hauetan berriaren estanean eta jakinen estanean eta elkarren estanean ere bai. Eta bueno, pentsatzen dugu aurten irailaren 8an Hondarribian izandako irudi eta esperientzia gogorren ostean, ba, interesgarria izan daitekeela jendearentzat hurbiltzeta bat egiteko alarden inguruko gatazkara eta ulertzen saiatzeko zer dagoen gatazkaren atzean eta zein giltza dagoen, ba, konponbideari begira eta, ezta? Bai, eta zein giltza ez diren ukitu orain arte ere, bai, ez? Ukitu gabeko giltzak ere badaudelako azkenean liburu hontan daudena dira 80 pertsona baina gehiagoren hitzak daude, 80 elkarrezketa baina gehiago egin genitun Maitek eta Bilok, ba, Irun eta Hondarribi bisitatzen. Komentatzen dugu oraindik ere gehiago egingo genituzkeela, gatazka komplexua delako, oso simplea, ez? Makume batzuk esan zuten guk jaian parte hartu nahi dugu, ez ezko eman zieten. Bai ezko eman izan baliete, konpondua zan, unuzkeo, baina hor, gizartea hori baina asko, zere komplejoagoa da. Baina hau da lanaren emaitza, eta galdera batzuei hurbiltzeko gako batzuk behintzat, badaude liburu honetan. Bueno, hoy que se está en el corazón, sí, porque hoy ya queda.